Gaurko etapa, erabat Gipuzkoarra, 156 kilometro, 7 mendate eta bizia. Azken kilometrotan erabaki daiteke lasterketa, gaintza eta Laskaomendiko mendateetan. Goizero irrifarra, ahoa, nekea eta negarra, alboan, egunak mendea, dirudi ordea, zorionak hartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo estera, laztu beta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz, zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Guztiek erantzuna